Gaur 2025ko Kirol sarixe banatuko doguz, eta momentu txiki baten azalduko dugu zelan etzen dugu. Oindala hirugarren ekitaldixe da, erabaki genduen egingo genduzela Kirol eta kultura sarixek. Orduen, urri azaro bitxartien pare bat bilera itzen die, herriko talde eragile eta nahi daren guztize dauz konbidatute, eta hor erabakitzen da urte baten kirola eta hurrengoen kultura bakarka, lehenengo urtien egin duzen bakarka gizonezko eta andrazko banatute, baina ja igeztik aurrera erabaki gendun ez. Izango zala bakarka persona bat, eta gizonezko edo andrazko, eta gero talde edo eragile bat, pertsona bat, herrizen, kasu honetan kirolan, lan ondiz egindakue, eta etortza merezi dabena, beste bat, hirugarren bat, hor taldie, eta berdin da zein modalidadetan, eta gero, laugarren sari bat, bai igez kulturan, eta bai aurten kirola. Mundu honetan be, udalak aukeratzen dau batzordien. Bai, orduen, aurten, ordukezu ez gure lau eragile talde saritu be, bosketa hitzen da, lehenengo zerrenda bat osatzen dugu esan dudan batzar horretan, bilera horretan, jente pilo baten artien, eta hurrengo bileran talde bakotzak papel baten isien, eta portza baten sartute, bere boska egoten dau. Boska gehien, boto behin dukesenak, horre jasoten dau, urte horretako sarix. Bai, hola nitzen da, eta honegaz batera, gonbidatzen zaitxu eta torren urtien kultura toketen da berriro, horretan bileretan parte hartu, eta holan danon artean aukeratuko herri honetan markina xeminen zein nahi dugun saritzu. Bueno, baina 5 minitxue pasaudie eta kortesiako denbori bai, eta hemen hotzitzen dago gainera, eta ekitaldizai hasi erimongo dutzeko. Gure lehengo omendue gaur da Amaia Núñez Martín. Amaia, 1976 jaixo zan, Arkina Xemenen, eta bera nabarmendu izen da atletismo egokituen. Batez be, edo beto zuzenago zan da, pixu jortiketan. Amaia, Bergarako Aspate zentrora joaten da egunero, eta han hasi zan pixu jortiketan. 1986 garren urtean bueltan, itxu gora bera. Dordoka kiroltaldien. 2006 Huelban egindako txapelketan urrezko domina lortu beman. 3 metro eta 92 zentimetroko jaurtiketa eginda. Berak, hori ez da praktiketan ja, baina eserita botate ban 3 kiloko burdinazko golie. Baina etzan domina bakarra izen, hori Huelban irabazitzeko hori, beste hainbat beba deukez. Eta tartien, beste 5 domina oso importantiek, lehengue Jerezen, Kalizen, 1985 urtien, zilarrezkoe, handi 2 urtera, 1987 leganezen Madrile laugarren postue, hurrengo urtien bertan leganezen urrezko domina, hurrengo urtien 1989 be urrezko domina San Fernando Kalizen, 2000 urtien leganezen berriro be urrezko domina, eta 2001 urtien urrezko domina eta gainera Espainiako ordura arteko markarik onena bere kategoria eta maila. Garai horretan, berak esaten da moduen entrenamentu oso gogorrak itzizitzun, aztien 3 aldiz, Aspate esan dut Bergarara joten dela, angolana, otarreak eta horako gauzak eta egiten dabe sumitzaraz da, eta angolana amaitu hostien 3 egunetan geratzen zen entrenamendu ekeitzeko arratzaldea. Europan konpetitzeko gonbidapena pentsuen zitzun, baina azkenien esan jun, ez eukelako beragaz maila berien nork konpetidu. Orduan geratu zen jun barik. Eta herritar honen lortutako dominak oso garrantzitsuek izen dien arren, bilera horretan, batzorde horretan, bere izena urteban, lehenengo eta boska gehien berak eukizitzun, akaso merezi zendaren aitortzarik ez da belako eukien, herrizen. Horregatxik, gaurko hau, aprobetzeko dugu, Amaiari zorionik beroenak emoteko. Zorionak, Amai.
llegar a toda la gente. He comentado que Amaia nació en el 76, que acude todos los días al centro Aspace de Vergara y que allí es donde comenzó en el lanzamiento de peso adaptado en el año 96, en el Club Deportivo de Ordoca. En Huelva logró la medalla de oro y fue cuando se le dio más repercusión en la prensa en sí, pero para entonces ya tenía otras 3, 4 medallas de oro, había batido en el año 2001 la marca que ostentaba, no sé qué, hasta entonces en España, en su categoría, y la logró Amaia. Hay que reconocerle el sacrificio que supone, igual que a cualquier deportista, claro está, pero en esa época ella realizaba unos entrenamientos muy duros. Después de su trabajo habitual en Aspace en Vergara, se quedaba 3 tardes a la semana para poder entrenar y competir en ese nivel tan alto en el que competía. Y también he comentado antes que, bueno, en algunos recortes de prensa e información que he podido conseguir por ahí, que tuvo varias invitaciones para competir en Europa, pero que al final no acudió a ninguna de ellas, pues porque no había nadie que en ese momento pudiera competir con ella en esa misma categoría. Y es una pena. Y bueno, y pues para terminar, he dicho que a pesar de la importancia de las medallas obtenidas por Amaia Núñez, que quizá no ha tenido la repercusión que pueden tener otros deportistas en el pueblo, y que bueno, vamos a aprovechar el día de hoy, ya que ella es la nominada y la que más votos ha recibido en la categoría individual, pues para felicitarla en nombre de todos y todas los marquiñas y mindarras. Es que recas con ella. Y ahora vamos a ver, bueno, que con el resto de los nominados, vamos a ver un pequeño vídeo en homenaje a ella. Y la música también, pues, muy apropiada.
Horraiari, gure garaikurre trofeue emoteko Ismene Martínez, mesedez. Eta ez dut esan, igez bebai, diferentiek, eta aurten bebai, Cesar Orkotek egin ditzu trofeuek burdina lan dute. Ya sabes que el trabajo que haces todos los entrenamientos no ha sido en vano. Aquí tienes el reconocimiento de todo, Martina, que te lo mereces. Bueno, también hay otra, hay también Chipibate. Amaya va a Vergara todos los días, pero quiero hacer mención a Ansar Videan, que está haciendo un trabajo espectacular en Martina. Y los que estamos cerca, gente que lo necesita, sabemos el trabajo que hay detrás. Eta gure hurrengo omendue da kategoria bera saritu da, kategoria da herrian kirolaren alde lan egindako, esan dutzuet edo pertsona edo talde bati emote jako. Egon zen zerrenda oso luzie, eta aurtengo kirol saria kategoria honetan izango da Jose Luis Mugartegi Aranbarri bentzat. Jose Luis jaiotze desberritzuara dan arren, bere bizitza erdizien baino geixa hemen daroie, gure artean, Markina Semine. Eta beti izen dau gustuko kirolaren munduen, baina batez be atletismo munduen ibili izen da bera. 92 denboraldien hasi zen, Rafa Larari laguntzen, Lara Salako momentu horretan entrenatzaile lanetan hasitzen bilena eta indalaia urtean asko. Hasiera baten prontoien etxere bezan entrenamenduek eta gero, barruetako piztie eraiki zanien, bertara mobilu ziren. 2001 urtien, hainbat arazo eta kontu zirela tartien, atletismoen alde batera guzti izan herrixen, galdu, izan hori. Eta handik aurrera, urtebide, 2002an, Agurtzane Laka eta Gabi Telleriak, eta mendaz bizik eta eskerrik asko, egindako, aleginai esker egitasmo hori, atletismo mundu hori, talde hori berreskuratu izan, eta taldie barriro jarri eben martxan. Handik urtebetera, hasi izan barriro atletismo munduen Jose Luis. Ibilbide luzia izen dautaldiek eta aipamen garrantzitsuena 2014 urtien Valentziara jun eta 25 taldetik, 25 parteaietik, 3 lortu ebenekue izan dut seguramente. Mundu horretan jarraitzu eban, ariketa 2020 urtien, dela 5 urte, erretirue edo mundu hori pizkat aparte itxeban arte, agurra zen arte. Markina Semengo herrixen, atletismo mundu horretan batik bat, beste gauza batzutan baina batik bat mundu horretan egindako lan handixen aitortza da gaur hemen herritarrok egiten dutzuguna. Zorixonak, Jose Luis. Eta bideo ikusko dugu. Ia, ze musika eta zer dugu ninak.
Eta Jose Luisi saria horia emoteko mesedez hurreratu Aixa Tor. Bai. Bueno, entzutan ontzue. Ni atletismo segitzen zazen da segitzen Gabi agurtan eta Felix eta bera zegoen. Da, bueno, hasieran nintzen da ondo txiki da nakizan zen nahi nagoen bez. Zena zerren kasatzen nintzen da, ez? Da atletismo, da oinarte atletismo nabil, da nazenana, eure gaitxek. Horre premisago motiba netzako horrega bat da, ze aukioten etrenatzai honenetariko da, esatearen honena da, ze nire gona, baina, aukioten honena izin da, kozina bera entrenatzai. Eixen parkatu zuen. Egiz esan, gogorra zango ez, Esan gure krosak, bai, onde ametezan jarraitu dut, jala honetzen, barri huelta ingot. Amena Euskadiko rekorra apurtu nahi zen, gana eure gaitxik izan da. Nahitxe Gabi aurtzame Felix eta ez datut ez egon ontzea, ez egon premiote, nintzako eurek izan nire lehenko etape, ikasiot eure gaitxik, gaur nazena egiz esan eure gaitxia. Eskerrik asko neuke motearen hori beraien txarren premisi. Aurrera jarraituko dugu. Beste kategoria bat, esan dugu dela. Beste kategoria bat da, kirolien, eragile edo ziozerbaitzin nabarmendu dudan talde bat. Eta kasu honetan, bebai bada izan talde diferentik asko. Eta batzorde horretan, boska gehien hartu zitzuleko, Arkibai futbol taldeko hasierako nesken taldie betera nuena, edo osak izan ditzu, hemen da espilo bat, baina, eurek izetik izaritzuek. Aurten izan da ez da, beste rekonozimentu bat dukido zue, bengoz, sasoi eta aurten bigarrena. Futbol munduen, badakigu danok oso maskulinizatu oso gizonezkoena da, beti da Nikolan izen da, baina gaur hemen, omenduko dugun taldie, ostera, neskek osatu egin. 94-95 denboran dizen. Lehen Arkibai eskualdien sortu zen lehen emakumezkoen talde izen zen, duela, 30 bat urte. Etzan erreza izen, eta oztopo askori aurre egin lortu orden, eta borondate oso zenduaz da erunuaz aurrera jarretzi. Ondarrutik, lekitxotik, inguruko herrizetatik etortzen ziren karian jokatzera. Esan zelairik onena, nik ikusle modun bakarrik izautu got, baina beti lokatzen ez ondarrez eta barbeteta, baina kariako futbol zolaixe topera beteta goten zen. Lagune, familia, futbol zaldiek, herritxarrak asko. Hango biruen mundialak izaten zen dura barik. 94-95 denboraldi horretan, ligan ondinoik izenik eman barik,
sei bat amistosu jokatu bebezan, eta maila ona erakutsi ebenez, 95-96 denboraldi zen Bizkaiko ligan izenen uneben. Denboraldi bakotxien, 18-20 neska jokatzen eben, beti bi entrenatzaileren gidaritzatik. Badu nintzek, Bertoldo dugu, Aitor Olagarria Txasio eta bestie Iban Barinagarrementeria. Eurek izen zien entrenatzaileek eta eurentzako bebada omenaldi txikia. Titulo ofizialik ez lortu, gure neskak, baina bide barriz ezabaldu zituen, eta eredu izan zien aurrean zien be futbolien aritxu edo jokatu nahi den neskentzak, eta hori baino garaipen handia horik ezin dago. Eskerrik asko, aitzindari eta bide urratzaile izen zinetelako. Opa neskak. Eta hori mordoa zaueze, nanokona aurrera edo aurreratu nahi zuen moduen, eta zuei zarize moteko mesedez aurreratu Pablo Armendia. Eta ez dut esan lehen, baina YouTubeen zuzenien emititzen gaz. Orduen bata gero nahi bada, edo utzien komentau edo, han ikusteko moduan geratuko da. Bai? Zegoen. Bueno, ni aktibaiko lehendakariko du, pauta vuelta por usted, eskataldi gure gazti, esan erreza, agirek izan moduen oso maskunik izatu dagoen
kirol bat egiten da, garaia honetan. Urte batzuk ibili zin, beste guztita galdute ibili da, baina haurek eredu izen da, esan dezakegu, oin bizi dagoela emakumezko fútbola ere, eta 75 neska daukagu zela eta gazte, aktibain, eta zeu zari horren egizkide eta eredu, eskerrik asko. Batzuk behire. Apatxaburu. Hau, parti bai! Eta bagoiez laugarren zarilean. Lehen esan dudan moduen, nahi genuen prozedurie argi geratzen. Hau da, herritzarro zeunak okeratzen duzu ezabize. Laugarren hau, bai erabakitzen da gobernuko taldiek, baina betibe aurretik bozkatuen zerrenda horretan dagoen baten bat. Osea, ez dugu mai gainera beste izenik ataratzen, ez ezer. Danon artien osatutako zerrenda horretatik, hortik, beste bat ateratzen da. Bai? Ordu, kasu honetan, aurten, guk aukeratu gendun, sari hau, Serapin Ibarra Alduzarri emotie. Zeratik, herrizen kirolaren alde lan handixe indako edalako, eta ibilbidearen saria moduen edo, holan izendatu dugu. Berriz da jaiotzen Serapin. Bertan hasi zen, pilota munduen, 6 bat urte bezala, afizio handixe guelako herri horretan. Zuriz jantitze, lehenengoz, 17 urterekin jokatu eban Elorrixen. Markina Xemenen berton, 4 bide bezan zan txapeldun, eta birritzen txapeldurren norde. Beteranuetan 3 txapel lortu ebazan, bere jaiorrek berrizen. Azkenengo partida bertan egin bertan jokatu eban. 46 urte zitxune. Bitxartien, Markina Xemenen, 1982-83 denbora handizen, eskupelotako eskolaren sorreran parte hartu eban. Urte batzuk harinau, 77 inguruen, urte horretan bai. Markina Xemengo lehenengo pelota txapelketa, eskupelota txapelketa ospatu zen, Sugar taldiek antolatute. Serapin, Bizkaiko Federazioko presidente orde izan zen, 1985-87 urte bitxartia. Eta bere bide luzien badaz, une edo momentu gogoan garrizipe bai, baina horretako bat dudabarik, berako lan altxetute, Miguel Gaiaztegi handixaz jokatzeko hori ere izene bada. Eskupelotaren jarraitzaile zutzu edan neurri zen, kontatzen dau, penatxik pixkape badukela momentu baten zestiek 1980 urtean inguruen edo indar hori sartu dela herri honetan. Eta ordura arteko Carmen eguneko partiduek ez igaz ez da eskuek izaten eskuz jokatzen dela pelotarixe. Hori horako anekdota moduan. Serafin, Markina Xemendarron izenien, zorixonak eta eskerrik asko zure ibilbideen herrizei emondako guztizia gaitzik. Txalo
zera, haimak zanbatzera, lotan nabigatzera, edugazietan. Bueno, eta bideo horren barruen ikusi dugu beste bideo txataltzu bat, frontoinen, unixe, indako omenaldi batena, eta Agustinik emoliutzen batonda eta trofeu logarekurre, baina gaur eskupelotagaz lotura oso estu eduken beste batek emango dutze. Abel Calvo, mesedez. Bai, hoxe. Entzuten da? Bai. A ver, esto de Carri diskurso y prepara usted da aipamen bat eta bueno, Serafine eskatu bitzau berak itxiaren legatu bat ez bez. Egun nahiko responsable sentitzega berak itxitzeko legatu jarraipen bat emoteko orduan ni neu eskupelotas ez dut euki txikitzetik ez nazi bili, baina hain sentitizkat parakedista modun, baina bueno, hori berak itxitzeko testigu hartu dugu eta nahi dugu mantendu, ez? Serafinak esan da modun, ez da berantza, ez da berakineko lana aurretik indabenak, egon dizenak eta gero egongo dizenapen nahiko dunke jarraitxu markinen esku pelotiaz, ez? Aipamen bador, nire aurretik nik jasune ban Agustinen gandik, Agustinen taldetik, eta inbeste talde baga, bueno, hanguk ere dugun hau responsabiliadi. Gero bai, hemen ikusiote Alesen, Andri Ales, aipamen bat eitxeko berai, zeberalpe lan asko indeku da. Eta hoxe, gu jarraitzuko dugule lanien eskupeloti indertzu mantentzeko markinen, azkenengo urtitan badokiguz emaitzak daude bai. Eta bueno, hoxe, esan dutena, responsabilidad da, Serafin lako genti, mugartek eta pasillo ireukien gentik, horrek beste martxa beste eragin bat emotoz zera hilaber guk, hoxe, responsabilidadiaz behintzen, mantentzen jarraitzu eskupeloti markinen, bale? Eskerrik asko Serafin.
aurtengo hausi izan da, eskerrik asko, danoi, saritu hoi, etorri zarien danoi, herritzar danoi, bosketetan parte hartu duzuen hoi, eta barrio errepikatuko dut, baina konbidatzen zaitzuet, horre batzordiek eitzen dienien, hartu parte, zuepe parte izen horretan, eta holan honek sarizukiko dabe, benetan, ontsa duken moduen, baina benetan, herritzarron boska, botue, borondatie, eta hortik urtengo dabe. Datorren urtien kultura poetoketen die, eta bagia zeintzuk lau aukeratzen dozu ezan, duguzen. Danon artien, bai, bueno, oine argazkitzu bat ataten baduzue, zaritu denok amen aurrien edo batera mesedez, eta ezaztu, uagonen deukegu prest kopa hue. Danontzat, Danontzat, konbidatu, zaritu, eta partaide danontzat. Preste egongo da, amendekotelaren erako, eta danok, mesedez urreratu. Eskerrik asko. Zaritu denok, Amaia, Serapien, Jose Luis, eta Artibaiko neskak eta txazieta, hemen plantetan azarie.